Irendo Ronsoro, Jaurlaritzako adikzioen zuzendariak aurkeztu du txostena. Primero vamos a hablar de alcohol, luego de tabaco y luego de cannabis. Son las tres drogas principales. Alkohola, tabakoa eta kanabisa. Hoiek dira erkidegoan gehien kontsumitzen diren drogak eta 3 erabilera murriztu da. Alkoholaren kasuan azken 6 urteetan ia 10 puntu txikitu da kontsumoa oroar. Baina egia da baita ere, 2012an gehiegi edaten dutenen kopuruak gora egin duela. Bereziki asteburuetan eta gazteen artean. Tabakoari dagokionez, inoiz erredutenen kopuruak gora egin du, baita gazteen artean ere. Oroar biztanleriaren laurdena da erretzailea. Zenbatek usten dute? Lehen bezala. Kanabisarekiko menpekotasunak izan du beherakada nabarmenena. Biztanleriaren 6% dio kanabisa erreduela, orain dela 2 urte baino 4 puntu gutxiago. Eta hala ere, La Comunidad Autónoma del País Vasco sigue estando entre las regiones y países con mayores tasas de cannabis de la Unión Europea. legez kanpoko sustantzien kontsumoak ere behera egin du heroinarena izan ezik. Erabiltzen direnen artean anfetaminak eta kokaina dira nagusi. Biztanleriaren 8,6 adierazi du noizbait probatu dituela. Txosten honek beste adikzio eta ohitura batzuk ere aztertzen ditu. Euskal Herritarren 20% errezeta gabeko psikofarmakoak hartzen ditu. 1,1ek ausazko jokoenganako menpekotasuna du eta interneten erabilera problematikoa dutenak 1,2 dira. Hay que ser prudentes. Kontsumoen murrizketarako joerari eutsi zaion arren, zur jokatzeko eskatu du adikzio zuzendariak. Krisi garaian gogoratu du adikzioek gora egiten dutelako.